Kaixo, bueno, bideo honekin jarraituko dugu, ikusten duzuenez lotura bikoitzak gehi hirukoitzak. Hau da, ikusiko dugu konposatu berean, lotura bikoitzak eta hirukoitzak dauzkagunean, bale? Zein daukan lehentasuna, nola izendatu eta guzti hori. Bale, lehenengo kasua, eta honekin ikusiko dugu jarraitu behar dugun lehenengo irizpidea, bale? Eta da aurretik ikusi duguna, hau da, zenbakitzeko karbonoak jarraitu behar dugun araua da, lehenago aurkitzea lotura, edozein lotura, berdin zait hirukoitza edo bikoitza izan, bale? Edozein lotura lehenago aurkitzea, bale? Orduan, bi aukera posibleak jartzen baldin baitugu, hau da lehenengoa, gorria, bale? Eta honekin aurkituko genituzke loturak 3. karbonoan eta 5. Egingo genuke 35 zenbakia. Badakit begirada batean ikus daitekela baita ere, orduan ez da beharrezkoa egitea hau zenbakiarena, bale? Begibista batean ikusten da ondo eskuinetik hasten badugu lehenago aurkitzen dugula lotura bat. Baina, bueno, guk egingo dugu holan, azkenean truko bat delako eta momentuz kate nahiko simplea ikusten ari garelako, baina komplikatuko dira eta gian truko hau gero erabilgarriagoa izan daiteke. Vale? Orduan, egingo dugu trukoa erabiliz eta, bakit hauetan ondo ikusten dela, baina gero aprobetxatzeko eta azteko truko hori existitzen dela. Vale? Eta aukera berdearekin edo eskuinetik hasita lortzen dugun zenbakia da lehenengo karbonoan eta 3. dauzkagu loturak. Vale? Orduan, jarraitu behar dugun lehenengo irizpidea lotura bikoitzak eta hirukoitzak dauzkagunean da aurkitzea lehenago lotura edo zein, berdin zaigu zein. Orduan, zenbakirik basuena lortzen dugu aukera berdearekin, vale? Basuagoa delako 13, 35 baino, eta orduan hori da gure aukera. Horrela zenbakitu behar ditugu karbonoak, eta beraz, aukera gorria ezabatu ezakegu. Vale. Beraz, betikoa, lehenengoa, zein esango dugu, zenbat karbono dauden, 6 dauzkagu, eta beraz, aurrizkia X izango da. Vale, orain, nola izendatuko dugu, nola jarriko ditugu atxizkiak, zein jarriko dugu lehenago, zein ostean, hau beti alfabetikoki, hau da, gure aurrizki posibleak dira lotura bikoitzerako eno, eta lotura hirukoitzerako ino, orduan, eno eta ino alfabetikoki ordenatzen baitugu, lehenengo eno eta gero ino, orduan lehenengo aipatu behar dugu, non dagoen lotura bikoitza, eno amaieragatik, alfabetikoki ordenatuta beti. Orduan, non daukago lotura bikoitza? 3. karbonoan, beraz, X, 3, eta kasu honetan, aldaketa egingo dugu, eta ez dugu jarriko eno, baizik eta en bakarrik, zergatik, oraindik izena ez delako amaitzen. Orduan, oa hori da amaitzen bada izena, konposatuaren izena. Baina kasu honetan ez da amaitzen, jarraitu behar dugu izenarekin, aipatu behar dugulako non dagoen lotura hirukoitza. Orduan, amaitzen ez denez, bakarrik jarriko dugu en. Orduan, X 3 en, eta gero hemen jarraian non daukago lotura bikoitza, hirukoitza lehenengoan. Orduan, X 3 en bat inoa. Beste kasu bat. Beste kasu honetan, begiratu ditzakezue aukerak, berriro, eskerretik hasten bagara, hau izango litzateke gure aukera gorria, eta eskuinetik hasten bagara, hau izango litzateke gure aukera berdea. Zer gertatzen zaigu hemen? Alde batetik edo bestetik hasita, loturak aurkitzen ditugula karbono berdinetan. Hau da, gorriarekin badauka lotura bat lehenengo karbonoan eta bestea 4. karbonoan. Eta aukera berdearekin badaukagu lotura bat lehenengo karbonoan, bestea 4. Hau da, zenbaki bera lortzen dugu loturak bauzkagu karbono berdinetan. Beraz, zein dauka lehentasuna eta bakarrik kasu honetan, bi aukerak konparatuz, berdina denean alde batetik ala bestetik. Orduan, hori gertatzen bazaigu, hau da, gure 2. irizpidea goratu lehenengoa zela, lotura edo zein, berdin zaigu zein, lehenago aurkitzea. Hori kontutan hartuz, berdina lortzen badugu, da, zenbaki berdina alde batetik eta bestetik hasita. Lortzen duguna da, lehenengo eta 4. karbonoan daudela, bi aukerak berdina badira, aukeratu behar dugu, zein den ona eta erabili behar dudana.
izendatzeko. Orduan, kasu horretan eta bakarrik horretan izango du lehentasuna beti lotura bikoitzak. Hau da, lehenago aurkitzea lotura bikoitza, baina bakarrik kasu honetan, berdina den kasuan. Beraz, kasu honetan, lotura bikoitza nondik aurkitzen dugu lehenago, edo ze kasutan aurkitzen dugu lehenago, aukera gorriarekin. Lehenengo karbonoan daukagulako lotura bikoitza, berdean lotura bikoitza daukagu laugarren karbonoan. Orduan, ezabatuko dugu aukera berdea, eta gorriarekin geratuko gara. Beraz, hau izendatzeko, betikoa, lehenengo karbono kopurua, eta kasu honetan 5 dira, pent. Lotura bikoitza, hau ez da aldatzen izenerako, zein aipatzen dugu lehenengo alfabetikoki. Orduan, lehenengo lotura bikoitza eta amaitzeko hirukoitza. Orduan, pent, bat, en, lau, ino. Eta kimika organikan eta formulazio organikoan hau da garrantzitsua, beti guztia aipatzea. Zer daukagun eta non. Eta non hori beti izango da ze karbonotan. Honekin ikusi ditugula bi adibide, eta listo. Hemendik zer goratu behar duzue lehenengo irizpidea dela, lehenago aurkitzea edo zein lotura berdin zaigu bikoitza ala hirukoitza izan. Gauza bera gertatzen bazaigu eta eskerretik eta eskuinetik hasita, orduan bai ematen diogu lehentasuna lotura bikoitzari. Orduan ikusten dut honekin ja bideo hau amaituta geratzen dela. Gogoratu alrebez gertatzen bazaigu, da izena ematen baldin badigut eta konposatua idatzi behar baldin badugu, zuek aukeratzen duzue zein den lehenengo karbonoa. Orduan egin zuen konposatua, lehenengo karbonoa zein den zuek esarriz. Adibide bat egin dezakegu adibidez, X, bi, en, lau, inoa, adibidez, orduan. Hasten naiz eta beti bezala, lehenengo karbono kopurua, X, 6, bi, iru, lau, 5, eta 6. Bigarren karbonoan jarri behar dugu lotura bikoitza. Hau da nire lehenengo karbonoa, nik aukeratzen dudalako eskerrekoa izatea, izan daiteke eskuinekoa. Bat, bi, bigarren karbonoan lotura bikoitza, iru, lau, laugarrenean lotura hirukoitza. Horrela daukagu. Orduan, orain azkenengo gauza, beti, ze izan behar da, hidrogenoekin konposatua amaitu. Lehenengo karbonoan lotura bakarra daukagu, eta orduan hiru hidrogeno behar ditugu. Bigarren karbonoan hiru lotura daude, beraz lau izateko, bat gehitu behar diogu. Hirugarren karbonoan gauza bera, hiru lotura, lau izateko, hidrogeno bat. Azkenean, laugarren karbonoan lau lotura ditu ja, orduan ez ditugu hidrogenorik gehitu behar. Bosgarren karbonoan lau lotura ditu baita ere, ez dugu hidrogenorik gehitu behar. Eta zeigarren karbonoan badaukagu lotura bakarra, orduan lau izateko, hiru hidrogeno. Eta honekin, bideo hau amaituko dugu. Beraz, espero dut erabilgarria izatea, eta urrengo bideoan hasiko gara zikloekin, ze baita ere alkeno eta alkino osatzeko kateak ziklikoak izan daitezke, orduan ikusiko ditugu horiek, eta listo, urrengo bideora arte.